Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Iguzu jauna, San Bonifazio zure martiriaren bitartez gure bizitzan eta gure zailtasunetan beti adorez defendatu dezagula bere fedea eta berak hitzez eta bere odola isuriz defendatu izan zuena. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Timoteori egindako bigarren epistolatik. Senide maite hori, zuk gertutik jarraitu dituzu nire irakaspena eta biziera, nire asmo, sinismen eta pazientzia, nire maitasun eta eramanpena, eta Antiokian, Ikonion eta Listran jasan behar izan nituen bezalako erasoaldi eta sufrimenduak. Nolako erasoaldiak jasan ditudan eta guztietatik atera nau jaunak. Era berean, Jesukristoren jarraitzaile zintzo bezala bizi nahi duten guztiek ere izango dituzte bai erasoaldiak. Gizaki txar eta gezurtiak berriro, gero eta okerrago ibiliko dira, besteak eta haien buruak engainatuz. Zuk ordea iraun sendo, ikasi eta sinistu dezun guztian, hartu gogoan nigandik ikasia dezun eta liburu santuak umetatik ezagutzen dituzula. Liburu santuek eman dizkizue Jesukristoren ganako sinesmenaren bidez salbamenera daraman jakinduriaz. Liburu santuetan idatzirik dagoen guztia jainkoak inspiratua da eta irakasteko, arrazoiak emateko, okerrak zuzentzeko eta biziera zuzenean hezteko baliagarria. Horrela, jainkoaren gizona guztiz moldatuta aurkitzen da eta edozein egin behar honetarako prest. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxo haren nahian, zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guziak egin alaitxo haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek tenpluan irakasten ari zela esan zuen. Nola esan dezakete lege maisuek Mesias Daviden ondorengoa dela. Ona zer dioen Davidek Espiritu Santuaren argiaz. Ona jaunak nire jaunari esana. Eseri nire eskubiran,
zure etsaiak oinazpian jartzen dizkizudan bitartean. Davidek berak jauna esaten dio, beraz, nola izan daiteke ondorengoa. Jendetza ugariak atseginez entzuten zion, jaunak esana, eskerra zuri jauna. Ikusten dugu Jesus atseginez entzuten egoten zela jendetza. Bere hitzak alde batetik oso koherenteak, bere ekintzak beti maitasunez betetakoak, eta ni seguru nago baita ere, Jesusek halako empatia, halako alaitasuna, halako laguntza bezala transmititzen zuela, bera entzuten egoten ziren pertsona guztiei. Eta horrek erakartzen zituen batzuengan, bere hitzak ikaragarrizko fruitu ematen zuen, beste batzuengan, akaso gutxiago, baino edozein kasutan guretzako misteriosua da kanpotikan ikusita hori, jangoikoak bakarrik daki. Eta Jesusen hitzak beti egiten zuen mesede. Naiz eta fruitu horiek gehiago ikusi edo gutxiago, baino edozein kasutan beti izaten ziren eta izaten dira beti mesedegarriak. Entzuten baditugu fedez, entzuten baditugu errespetoz, entzuten baditugu halako humiltasunez, bihotzean gordez, beti ematen dute fruitu Jesusen hitzek guregan. Eta gaurkoan Elizak santu bat ospatzen du, San Bonifazio, hain zuzen ere, 7. eta 8. mendeko santu bat. Ingalaterran jaiotakoa, baino bera monjea izan zen, eta aurrena saiatu zen Holanda inguru hortan zauden frisoiak evangelizatzen, baino aurreneko aldin joan zelarik ez zuen halako arrakastarik izan. Eta aita santuak enkargatu zion gaur egungo Alemania. Gaur egun Alemania dena, hoxe dena evangelizatzera joateko. Bazeuden kristau batzuk, baino paganoak ere bazeuden asko zonalde guztiaietan, eta San Bonifaziok izugarrizko lan apostolikoak egin zituen. Alde batetik, paganoak kristautuz, bataiatuz, Jesusen berri ona haiei ezagutzera emanez, bestaldetik, Eliza katolikoa, bertako katolikoak eta antolatuz, baita ere bizitza monastikoa, hor Fuldako abadia, berak fundatu zuen, eta ikaragarrizko lan apostolikoak burutu zituen Bonifaziok. Lehen gaztetan, nola saiatu izan zen frisoiak baita ere kristautzen, eta lortu gabe berriz ere itzuli zen haiengana. Eta orduan bai, bigarren aldian gehiago bataiatzea lortu izan zuen, baino, oitako baten, beste 50 lagunekin batera, pagano batzuk bidean harrapatu, garai hartan halako arriskuak eta egoten ziren, eta denak garbitu zituzten. Horregatik, martiri kontsideratzen dugu, bere odola isuri baizuen Jesusen berri ona zabaltzeagatik. Eta batez ere, oso politia da baita ere, ikusten bai dugu Eliza nola den unibertsala. Bera inglesa eta Alemaniako apostolurik handiena. Guretzako danak senide gera. Ez kanpotar bat bezala, baizik eta bertakoa eginez. Alemaniara joan eta hango hizkuntzak, hango kulturak, hango mentalidadeak bere ganatu eta modu hortan saiatu zen Jesusen berri ona haiei ezagutzera ematen. Beste gauzen artean, gauza kuriosoa da, garagardo zaleen zaindaria da San Bonifazio. Niretzat, alnaiz pixat, garagardo zalea, eta bera garagardo zaleen zaindaria da. Hain zuzen ere, garai hartako monjeek izugarrizko garagardo ona egiten zuten bere komentuetan. Eta haiek egiten zituzten penitentzietan, eta egiten zituzten izugarrizko barauak, baino zerbezak bere neurrian jakina, halako alimentua zeukelako, eta egiten zuen osona. Eta gaur egun ere, mundun diran zenbait garagardo oberenetarikoak monjek egindakoak dira, edo monjengandik hartutako errezetatik egindakoak. Eskatzen diogu bada, San Bonifaziori
gaurko egun honetan berak eduki izan zuen zelo apostoliko hori, hau da berri ona zabaltzeko izugarrizko irrika hortatik guri ere pixka bat eman dezaigula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan batez ere pobreen alde, behartsuen alde, sufritzen ari direnen alde, horiek guztiek senti dezatela beste guztien gertutasuna, solidaridadea oso bereziki kristauena. Eskatuko dugu baita ere sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde, Jaungoikoak bere argia eman dezaiela. Eta gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, eta gaurkoan oso bereziki kontutan izango dugu Donostin hildan Jose Añorga apeza, buen pastoren urte pilo eharra emandakoa. Eta nik txikitatik ezagutu izan dedana. Ematen zituen ordu pilo ikaragarria elizan, goiz-goizetik elizara joan, eta iluntzera arte urtetan eta urtetan eta urtetan. Berak baita ere urtero egiten zuen gauza izan dudan arte, baina oin oso berri artea itu izan da, jaiotza ederrak egiten zituen, Donostiko buen pastoran egoten zirenak, urtero ezberdinak, ikaragarrizko lanak eginez, baita ere jaiotzaren bidez evangelizatuz, baita ere oso kantari ona izan duzen, Donostiko Orfeoian kantatu izan zuen, eta eskatzen diogu da, Jaungoikoari bere alde hartu dezala, semi hau goiko zeruan handik Josek gure alde egin dezan. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, zuk guregana duzun maitasunaz, izugarrizko konfiantzaz, zure aldare gainean eskaintza hau aurkezten dizugu. Zure graziak garbi gaitzala, orain ospatzen ari geran sakramentu hauen bidez Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko alguztidun beti ireko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinengandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogitardo hauek zure espiritua isuriz,
Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Jauna, zure espirituaren bidez gira gaitzazu eta egizu zure izena aitortu dezagula ez bakarrik hitzez eta ahoz, baizik eta egitez eta bihotzez zure zeruko erreinuan sartzeko gai izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen.
Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jaun da jabea. Jesusen bihotza dago suturik,